Kaixo Zaldibitar, herriko egoera kezkatzeko mukoa da. Datuk okertzen nahi dien hontan, batzuk oso ondo finkatu dituzte behaien lehentasunek, lantegitako produzioa eta kontsumoa. Guk argi deu, herritarron ongizatea dela lehentasune, eta hau babestu nahi badeu, argi deu baitare denon arten inbeharko deula. Ordu pasaditzazkeu iten danan edo ite ez danan ingurun eztabaidatzen, baino datozen egunetan eta egoera gehiago larriagotu ez dedin, denok aurrera pauso bat eman behar dugu. Herritarrek emandako datukin nolabait hauxe da Zaldibindakeun egoera. Geoz da etxe gehiota iritsi da koronavirusa eta gehienetan lanetik, famili edo launarteko harremanetatik etorri da. Datu ofizialek jarraitzen dituzuela badakiu, 34 positibo utzi dizkigute 11 egunetan. Eta azken 2 asteetan, herritarrek eman izan dizuen informazioekin, jakin izan dugu aurrez ere, datu horiek zein izango ziren, eta baita ere badakiu, ia 100 launetik gorari eragin diola nolabait positibo izateak edo 40 aldian egon beharrak. Guk ez dugu udal bezala informazio ofizialik jasotzen Osakidetzatik. Beraz, esan da bezala informazioi ezinbestekoa zaigu herriko egoera jakiteko. Eta lehengo astean osasun saiakin izan genuen bilerake, etzun askobako eman. Egoera beraz ez da ona, eta neurrik hartu behar diteu koronaviruse herrien gehiago zabaldu ez dadin. Gu denon esku dau. Datozen 2 astetan gutxinez, elkarrengandiko distantzia fisikooi mantentzea eskatzen dizeu. Eta datuk gutxitu arte, honi buelta eman arte, ezinbesteko geztien junta izok, mesedez, atzeratzea, beste bateako uztea eskatzen dizu. Bazkari, afarik, familia arteko nahiz gertukoekin, izango da aurreako egoteko aukera. Eta goxatu nahi diteun oitan, mesedez, maskara abili, eskuk maiz garbitu eta distantzi fisikoa mantendu. Mesedez, zorrotz bete prebentzio neurri horiek baita gehien maite dituzten horiekin ere. Zaldibiko udalen argi deu, bizitzak aurrera jarraitu behar du. Eta horregatik, datozen egunetan, oain arte bezala, herriko eragile eta sektore ezberdinekin harremanen izango gea, aurrean dugun erronka hau, erronka honi nola aurre hartu, eta egoera zail honetan ere nolabait herriaren taupada hoi bizirik mantendu dezan, segurtasun guztik betez. Eta era beren udaletik osasun sailari eskatuko dieu mesedez berriro ere informazioa emateko koronavirusa izaten ari dan bilakaera horri buruz eta neurri zehatzak planteatu ditzala. Aurre ingo dio nire, emango dio buelta, eta animo.